Kaixo maiteak ongi etorri berriz ere denboraldi berri honetan Izaskunen kutsa misteriotxura. Aizue, inauteriak ate joka ditugu eta nik guztiz emozionatuta nago. Gaurko elementuek zerikusi handia izango dute inauteriekin. Hemen barruan zer dagoen jakin nahi duzue? Az gaitezen, Paule eta Paule! Kaixo, bosteko bana. Kaixo Uritz! Kaixo Lur! Kaixo Izene! Kaixo! Kaixo Alba! Kaixo! Begira, nik kutsa barruan zerbait sartu dut eta zuen lana izango da bertan zer dagoen asmatzea. Baina eskuak sartuta bakarrik egin ahal izango duzue. Ados? Denbora agortu aurretik erantzun bakarra eman ahal izango didazue. Oso galduta baldin bazaudete, urrezko pista eska dezakezue. Barruan dagoena asmatzen ez baldin baduzue, gaur berriz gozalduko duzue, izan ere, aurpegiak pastelean sartu beharko dituzue. Neri pastelan asko zai gustatu. Ikus dezagun kutsa barruan dagoena, 3, 2, 1, denbora! Ea, sartu eskuak! Ea, ikutu ondo zer da, biguna, gogorra... Gogorra. Gogorra da? Zerbait biguna dela esan du Uritzek, oso, no? Iletsua. Eta iletsua da? Peluka. Ez da peluka bat. Bufa. Ez da bufa. Ikutu, astindu. Ara, eta zerbait zara eta egin omen du. Pista. Pista nahi duzue? Bai, ea ba. Animalieri jartzen zaien zerbait da. Kanpaia. Itxura hori du! Ni banatean sezamena hitza ez. Behiak aukitzen duten txintxarria. Txintxarria. Oso ondo, zuzena da, baina badago beste zerbait. Adarra jotzen ari zara? Alfombra. Alfombra bat? Ez da alfombra bat. Pentsatu fuerte. Pista mesedez. Pista mesedez, ados. Adi etxean, pista emango dizuet. Normalean txuria da, baina marroia edo beltza ere izan daiteke. Olentzerokek jazten duana. Inauterian jartzen dana, mozorua hor. Eta nork erabiltzen du? Zu, batzutan. Hubaki, ardien artegia. Bikote denbora gortzen ari da! Erantzun bat behar dut, azkar! Saiatu zaitez, ez dago erantzun okerrik? Zein da zuen azken erantzuna? Artilia eta zentzarria. Oso horreza esan da. Beraz, Auritzek esan du, ardien artilla dela eta Lurrek esan du, zintzarria dela. Zuzena da, bikote! Zorionak! Oso ondo! Zuzenak dira, bikote! Oso ondo aritu zarete! Oso ondo pasatu dugu. 3, 2, aurpegiak pastelera! Ez dakigu. Denbora, bikote, atera eskuak. Begira zer zen, zintzarria eta artillea. Ondo, ja, jaso oso ondo lagunduko dizuendik ere bai. Eta aurpegiak! Ai, pastelera! Jama! Gustatu zaizu? Superrondo pasau dugu. Aizue pikain aritu dira gure gaurko lehiakideak ere. Eta etzen bat ere arresa, Ondo pasa inauterietan eta hurrengon arte. Agur!